Yeah. Txirrindua aldapa behera bakarrik doala ikusteak ez du inor harritzen. Baina fizikak oraindik ez du jakin gertakariaren zergatia azaltzen. Egunen batean azaltzea lortzen badu, agian historiako aurkikuntzarik garrantzitsuena izango dena lortuko du. Beraz, zergatik gertatzen den ez dakigu. Jakin badakiguna zera da, masa batek bere inguruan eremu gravitatorioa deitzen den indar eremua sortzen duela. Horixe da hain zuzen ere, lehenago deskribatu dugun energia potentzialaren jatorria. Eremu horren indarra pantailan daukazuen formularen bidez kalkulatzen da. G erakarpen unibertsalaren konstantea da. M bat eta M bi masak. Ere masa arteko distantzia. Argi indarrak beste erabateko eremua eratzen du. Formula honen bidez kalkulatzen da. K Ka konstantea da. Q bat eta Q bi kargen balioak. Ere kargen arteko distantzia. Energia beraz, materiaren eta karga elektrikoen ezaugarri bat da. Baina Albert Einsteinek bere erlatibitatearen teorian materia eta energia gauza bera zirela frogatu zuen. Horretarako oraintxe ikusiko dugun formula erabili zuen. E energia da. M masa eta C Argiaren lastertasuna. Beroak molekuletan duen eragina kontuan harturik, erraz asko antzeman daiteke materia horren ezaugarri batzuk aldatu egiten direla. esate baterako esan dugu gorputz solidoetan molekulak finko daudela toki jakinetan eta beroaren eraginez dardarka jartzen direla. Dardararen intentsitatea haunditzean molekulak hasierako tokitik gehiago igitzen dira. Ondorioz, solidoa haunditu egiten da. Ezaugarri hau oso ezaguna da materian. gorputza isurkia edo gaseosoa denean molekulak askeago irgitzen dira, lastertasuna handiagoan. Molekulek ontziaren paretak gero eta azkarrago kolpatzen dute. Volumen unitateko energia kopurua haunditu egiten da, eta baita molekulek ontziaren kontra egiten duten indarra ere. Itz batean esan da, presioak gora egiten du, izurkiaren kasuan, molekula batzuek hartzen duten lastertasuna handiaren ondorioz, izurkitik aldentzen dira, lurrunketari bide emanez. Beroa, temperatura haundiagoa duen gorputzetik, temperatura txikiagoa duenera transmititzen da, eta transmisiorako onako hiru bide hauek ditu. Eroapena, erradiazioa eta konbekzioa. Eroapena bero energia materian zehar transmititzeko era da eta energia zinetikoa molekulatik molekulara transferituz gertatzen da. Erradiazioa uin elektromagnetikoen edo partikula forman igortzen edo edatzen den energia da. Azal beroek igortzen duten erradiazio gehiena infragorria da. Eguzkiak igortzen duen erradiazioaren euneko berrogeita sei inguru infragorria da. Konvekzioa mugitzen diren fluidoei dagokie. Hau da, likidoei eta gasei. Eta berotzen ari den fluidoaren mugimenduaren bidez gertatzen da. Aire beroak gora egiten du eta hotzak behera konbekzio korrontea eratuz.